Gaueko 11:01 1-2 irabazi dio Real Madrilek Manchester Cityri Etihad Stadiumen jokatutako Txapeldunen Ligako final 8renetako itzuliko norgehiagokan eta guztira kanporaketa 1-5 emaitzarekin amaitu denez, Real Madrid Espainiako taldea izango da final laurdenetan. Gogora ezagun, bi taldeek batetik Manchester Cityk Premierra eta bestetik Real Madridek Espainiako Liga izan zituztela asteburuan, Manchester Cityk bana berdindu zuen Estadio Olimpikoan West Hamen aurka, eta Real Madridek Santiago Bernabeun 4-1 gainditu zuen Elks. Horiek horrela, Pep Guardiolak eta Álvaro Arbeloak honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Guardiolak 4-2-1 sistema ezarri du zelaian, Donnarumma izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Mateus Nunesek jokatu du eskuinetik, Aitnourik ezkerretik, Ruben Dias eta Kusanov izan dira atzealdearen erdialdean, Bernardo Silva kapitainak eta Rodrik osatu dute Euskarri bikoitza, Reinders izan da erdi puntan, eskuinaldetik Txerki jokatu du, ezkerraldetik Dokuk eta puntan Erling Haaland izan da. Real Madrid berriz, lau biko erronboko sistema ezarri du, Kurtua izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Arnoldek jokatu du eskuinetik, ezkerretik Fran Garziak, Huijsen eta Rudiger izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan Tchouaméni jokatu du, barnekaldetik laguntzaile Pitarch eta Valverde zituela, Arda Gülerrek jokatu du erdi puntan, eta Vinicius eta Brahim izan dira puntan, naiz eta hor badakigu Real Madridek zenbait aldaketa egin ohi dituela eskeman, batetik Vinicius askotan ezkerraldera botatzen da, Brahimek ere eskuinalderako joera handia du, Fede Valverdek askotan estaldurak, kapitainak askotan estaldurak egiten dizkio eta egin dizkio gaurkoan ere Alexander Arnoldi eskuinalde horretatik, eta hala ere uruguaiarrak gaurkoan naiz eta ez duen golik erdietsi, partida bikaina egin du eta egin batean Real Madrilen emaitza beregatik ere Real Madrilek emaitza hori mantendu du. Hasiera, espero zena izan da, espero zen gidoia, Manchester Cityk 3 gol sartu beharra zeuzkan kanporaketa berdintzeko, eta normalean 3 gol sartu behar dituzunean, normalena edo egokiena izaten da norgehiagoka hasieran bat behintzat sartzea aurkariari presioa sartzeko, eta Manchester City asmo horrekin zelairatu da, hor atzealdeko lerroa oso aurreratuta, ipini du Pepe Guardiolak, bai Mateus Nunes, bai Aitnouri, biak alabiak ezkerregaletik eta sakontasun handiarekin, erdikaldetik ere Bernardo Silva eta Rodri zelaiaren 3 laurdenetara iristeko asmo horretan ipini ditu, eta lehendabiziko minutuetan presio altua egin du Manchester Cityk, baina Real Madrid eroso ikusi du zelaian gainera, ia lehen minutua bete aurretik jarri da Álvaro Arbeloak zuzentzen duen taldea, epailea ez du esan, baina Clement Arpin frantziarra izan da, oro arreztu norgehiagokan eraginik izan, eta esan dugun moduan, iaia lehen minutua igaro baino lehen Real Madridek aurre hartu du markagailuan, izan ere Viniciusek Fede Valverderi lerro hartetik baloi bat sartu dio sakonean, eta Uruguaiko erdilariak ez zuen espero baloi hori, eta horregatik ez du ezertarako balio izan jokaldiak, baina lehen abisua hortxe etorri da, eta hor ikusi da baita ere Manchester Cityk kontu eduki beharko zuela, ez abentura guztiak erasora eramaten, baizik eta atzealdean ere sendo mantentzea ezinbestekoa izango zela. Hala ere hortikan aurrera jokoaren ekimena Manchester Cityrena izan da, baina aipatu dugun moduan Real Madrid eroso aritu da, baloia jokatzen atera nahi izan du Álvaro Arbeloaren taldeak, atzetik Thibaut Courtoisarekin, Huijsenek metroak aurrera eginez, zelai erdian Tchouaméniek ere oso ongi jaso ditu baloiak, Thiago Pitarch azpimarratu beharra dago, jokalari hau Madrilen lehen taldean hastapen hauetan zeinen ongi jokatzen ari den, baloiak jasotzen,
Álvaro Arbeloak eskatzen dion hori bikain egiten, eta zelaiaren gune guztietan ikusten dugun jokalaria da Thiago Pitarch, gaurkoan ere halaxe egin du, eta Real Madrileko harribitxi handia dauka fabrikatik irtendakoa, eta minutuak ematen badizkio Arbeloak, konfiantza hartzeko ere beretzat ona izango da, eta ze maila eman dezakeen aurrerantzean momentuz behintzat konpromezu garrantzitsuetan, eta gaurkoa horietako bat zen, aurreko asteartekoa ere bai Santiago Bernabeun, ongi erantzuten ari da Real Madrileko erdilaria. Eta 17. minutuan kakotxartean esan dezakegu norgehiagoka amaitu dela izan ere, Viniciusek sekulako aukera izan du, hor Real Madrile kontraerasoan behin eta berriro harrapatu du Manchester City, eta Viniciusek baloi ona sartu dio, hartu du hegalean, gero ezkerraldera bota du, ezkerraldetik erdiraketa egin diote Viniciusi, eta Viniciusen jaurtiketa golera zioan, baina Bernardo Silvak besoarekin urrundu du, eta hasiera batean jokozkanpoko posizioa adierazi dute, baina gero noski jokaldia begiratu beharra zegoen, izan ere eskuan nabarmen eman dio Bernardo Silvak, eta horren ondorioz begiratu beharra zeukan Tajpinek, eta azkenerako Vinicius jokozkanpo etzegoela ebatzi dute, ondorioz penaltia adierazi du Real Madrilen alde, eta gainera Bernardo Silva kalera joan da. Beraz, Manchester Cityrentzat zigor bikoitza izan da hori, batetik penaltia, hau zigor gogorrena, penaltia aurka edukitzea, eta bestetik 10 jokalarirekin geratu da Pep Guardiolaren taldea, eta gainera kontuan izanik oso zaila, oso maldangora jarrita zeukala kanporaketa, gainera Bernardo Silva kalera joatea ez da lagungarria izan oski, eta 22. minutuan markatu Viniciusek gola erdietsi du, eta ez hori bakarrik, Real Madrid gainera eroso egotera eraman du gol honek, joan den asteko arantza atera du, Brasilgo jokalariak gogora ezagun aurreko astean penaltia utxe egin zuela Viniciusek, gaurkoan berriz barrura bota du, Donnarumma ongi engainatu du ezkerraldera botaz, eta Manchester Cityk pendiz gogorra balima zuen are gehiago malkartu zaio kanporaketa iraultzeko aukera hori, jada Real Madrid utxeta bat aurretik, guztira utxeta 4 zen markagailua, eta hala ere naiz eta 10ekin egon talde hauek fisikoki oso talde indartsuak dira, kalitate handiko jokalaria dituzte, oso lehiakorrak, eta horregatik ez du amore eman Manchester Cityk, eta hortikan aurrera ikusi ditu ez Doku eta Txerki batez ere hegaletatik saiakerak egiten, barnekaldera sartu Real Madrilen atzealdea apur bat hautsi eta baloiak Erling Haalandi sartu nahian, baina egia esan kosta zaio aukerak izan ditu, Thibaut Courtoisek sekulako maila eman du, beste behin ere Belgikako atezaina protagonista izan da zenbait jokalditan, eta hor aukerak izan ditu, egia esan hor Real Madrid ez da oso tentu zibiliatze aldean, eta Manchesterrek hori baliatu du, eta estutu dute talde zuria, baina inolako arrakastarik gabe, eta Real Madrilek ere izan ditu aukerak norgehiagoka izteko, egia esan hasiera lehen zatia oro oso gustagarria izan da, ikusteko aukera askokoa, bi taldeak vertikal jokatzen, eta benetan futbolistikoki behintzat oso lehen zati ona ikusi ahal izan dugu Etihad Stadiumen. Eta Manchester Cityk merezi zuen gol bat, eta 51. minutuan Erling Haalandek sareetara bota du baloia, ez da bere kanporaketa izan, ez dute apenas bilatu dute Norvegiako jokalaria, eta gaurkoan gola sartu du, baina gerora ez da baliagarria izan noski beretzat. Atseden aldira emaitza honekin iritsi dira, Real Madrid da nahiko bideratuta, ez oso bideratuta zuen kanporaketa
ordurako, gainera Manchester City 10ekin, eta arbeloak lehen zatian lokartu egina izan du norgehiagoka, logikoa den moduan, Real Madridek ukitu zezan, ukitu dute une batzuetan, baina Manchester Cityk baloia hartu duenean ere arriskua sortu du, eta zenbait aukera nabarmen xamar barkatu dituela esan daiteke. 46. minutuan, Real Madridentzat albiste txarrak, izan ere Thibaut Courtois nonbait lehen zatian mina hartu du, eta bere ordez Lunin irten da, esan dugu lehen zatian protagonistetako bat izan dela Thibaut Courtois, Real Madriden aldetik baloi dezente atera ditu, eta bigarrena hau ez du jokatzerik izan, ikusiko dugu zer dioen Real Madridek klubak urrengo orduetan edo behintzat bihar beranduenez aterako duen osasun parte horretan, eta ikusiko dugu Thibaut Courtois ligako Real Madriden urrengo jardunaldia jokatu dezaken, ala Andriy Lunin Ukrainiako atezainak jokatu beharko duen. Bi aldaketa ere egin ditu, Manchester Cityk Reinders eta Ruben Dias, Ake eta Weiren ordez. Eta bigarren zatia askoz ere mantsoagoa izan da, jada Real Madrid ez da inbeste joan erasora, atzealdean sendo mantentzea erabaki du Álvaro Arbeloak, taldea ongi ordenatuta egon dela esan daiteke, eta minutuak aurrera joan ala Manchester Cityrentzat geroz eta maldangorao zegoen kanporak eta 56. minutuan Haaland eta Nunes kendu eta Semenyo eta Marmoush atera ditu, aldaketa hauek ere ez dira baliagarriak izan, eta hor Txerkirekin, Dokurekin esan dugu saiatu direla, Doku egia esan haze jokalari puskaden gola falta zaio, horrelako erasoko egaletako jokalari asko ikusi izan ditugu, Dokuren gisakoak, baina alboko marra bilatzen, azken unera arte erdirak eta gordetzen, baloia babesten mantentzen, jokalari benetan bikaina da, eta apur bat vertikaltasun gehiago eta gola hartzen badu argi mutiko honekin. Eta, 63. minutuan gola balio gabe utzi du, gerora Real Madrid pixkanaka erosoago sentitzen ari zen zelaian, jokoa kontrolpean zuen, jokalari bat gehiagorekin zen, eta ukitu gero Mbappe irten da, Brahim Diazen ordez, aspaldiko partez irten da Frantziako aurrelaria, eta Mbappe irten denean egia da jada Manchester Cityk aurrera joan beharra zuela ezinbestean, eta noski Real Madridek askoz ere zulo gehiago zituen, eta gainera Valverde, Vinicius eta Mbappe bezalako jokalariak zelaian, beraz logikoa den moduan kontraerasoak harrapatu dituzte, zenbaitetan Cityko atzelaria trampan ere harrapatu dute, baina arrakasta handiri gabe, egia esan hortikan aurrera, Pitarch eta Guler ere kendu ditu, Kamavinga eta Manuel Angel sartzeko, baina oroar aldaketek gaurko norgehiagokan ez dute inongo eraginik izan, jada ez zuten, eta batetik Álvaro Arbeloa saiatuko zen, jokalari batzuei ahalik eta atseden gehien ematen, esaterako Pitarchi, orain hasi berria dela, Arda Gulerrek ere atseden hartu du, 78. minutuan Ait-Nouriri hor erdiraketa baten ostean egindako gola balio gabetu egin diote, eta, minutuak aurrera, 82. minutuan Valverderen gola ere balio gabetu du, Viniciusen jokoz kanpokoaren ondorioz, 82an ere, beraz, balio gabetutako gola batzuk izan dira, eta beste horren beste abagune, Manchester City erabat hautsita zegoen, eta azkenerako 83. minutuan Tchouaménik Viniciusi baloi bikain bai jarri dio, eta haze amaiera eman dion Viniciusek sekulako gola egin du Brasilgo jokalariak ezkerrez kanpo aldea sartuta eta ateari begiratu gabe, gol bikaina bigarren hori, eta horrelaxe amaitu da azkenerako norgehiagoka. Manchester City ez da lehiakor izan kanporak eta osoan zehar, gaurkoan nahiko maldangora zuen, gainera 17. minutuan are zailago ipini zaio kanporak eta Bernardo Silva kalera bota eta ondorioz jokalari bat gutxiagorekin geratu ostean, eta Real Madridek berriz helburua bete du, urrengo fasera sailkatzea,
egia esan orain beste modu batean ikusiko dira gauzak Txamartin aldean, bazirudien Superkopa hori galdu ostean Real Madridek denari uko egingo ziola eta denean berehala geratuko zela kanpoan, baina kopan geratu baziren ere gerora Txapeldunen ligan eta ligan maila ona ematen ari da talde zuria. Eta ikusiko dugu, ea zer gertatzen den final laurdenetan, eta ze izango dute bi talde hauek hurrengoa, batetik Manchester Cityk bosterdietan jokatu beharko du igandean Arsenalen aurka EFL Cupeko finala, eta Real Madridek berriz ligako partida jokatu beharko du, kasu honetan Atletico Madrilen aurka igandean gaueko 9etan Santiago Bernabéu futbol zelaian, beraz, bi taldeek ez dituzte norgehiagoka xamurrak izango kanporaketa honen ostean. Gogoratu beraz, Manchester Cityk bat Real Madridek bi Etihad Stadiumen guztira 1-5 Real Madrid izango da final laurdenetan.